Gizarteak badauka alako sentsazio bat estankatu xamar egonote gaitezken, uka ezina da, esparru askotan aurrera pausoak ematen ari garela, baina oraindik alako salaketa kopuru altuak eta jasotzen ditugunean, badago estankamentu puntu bat, ez gara nahi bezain azkar aurrera egiten ari. Bai, normala da, gainera ikusgarritasuna, zenbat eta ikusgarritasuna ematen zaion gaiari, ikusten ari gara kasu gertatzen direla, eta barai plazaratzen direnak. Garai batean ez bezala, esan beharra daukagu eta hori ere nolabait onartua dagoena ikusten duguna izeberpunta badela, baina egia da egiten ari garen lan guzti horri esker, ari gara zerbitzuak, baliabideak gehiago jartzen, eta ja ez dugu onartzen nolabait edo ezkutuan mantentzea, eta nolabait emakumeak ere nolabait babesa gehiago sentitzen dute, eta salaketak handitzen ari dira. Baina ezin dugu esan kasu gehiago daudenik. Ze estadistikari begiratuta ikusten duguna da errepikatzen kopuruak, edo ikusten ditugun kopuruak, urtez urte errepikatzen direla. Eta azkeneko urte gutxitikona ikusten da igoera bat, eta ikusten dana da azkeneko marko legala, hain zuzen ere soilik baietze eta lege 2022tik onartutako legearekin, nolabait marko juridiko berri bat badaukagula eta sexu indarkeria ere salatzeko aukera eta baita ere baliabide gehiago daude.